Abiadura handiko trenak iraultza ekarriko du hirira. Iraultza gertatuko da mugikortasunean, baina eraldaketa horrek gune publikoa hobetzea ere nahi dugu. Abiadura handia erdialdera ekartzeko, Renfek azpiegiturak erabat aldatu behar ditu. Adif ari da hori egiten. Horregaitik, Tabakadera aurrealdean, plaza handi bat sortzeko aukera baliatuko dugu. Atzera begiratu eta ikusi behar dugu, geure arbasoek zer egin zuten hirian, plaza eta parke berriak sortu zituztenean. Eta horren adibide da, Gipuzkoako plazarekin egin zutena. Tabakadera parean sortuko den plaza, Gipuzkoa plazaren tamaina berekoa da. Espazio berri horretan, gure aurrekoek, Gipuzkoa plazan egin zuten gauza bera egitea da lortu nahi deguna. Plaza bat izatetik, parke bat izatera igarotzea. Parke handi bat, trenbidea estadiko duen zabalgunea badiatuz. Berdegune bat, Urumea ibaiari begiratzen diona, baita eraikitako hiri erromantikoari begiratzen diona ere. Parke handi bat, alde batean pergodak izango ditu, eta eskailera mailetan eseri eta atseden hartzeko eta gozatzeko aukera izango dugu. Bedargune handi bat, edonolako jarduerak egiteko edo besterik gabe, lasai egoteko. Eta nola ez, mundu osoan arte garaikidearen erreferente den Ester Ferrer artista donostiarraren instalazio handi bat. Elementu horiek guztiek osatuko dute Tabakaderako parke handia. Trenbide gainean sortuko den birika berde handia. Leku berri bat hirian, Kristina Enea, Tabakadera eta Urumea ibaia batzen dituen toki bat. Artea eta natura batzen diren lekua. Elkartzeko eta aisialdirako lekua. Mugarri berri bat hirian.